Kaixo, nire superfamilia eta supertxikiak zer modu zaudete zuen botereak azten ez da, eta azten seguru nago baietz. Gaurkoa uinen magiari buruz hitz egitera nator. Badakizute garunak lau uin mota dituela esaten digula zientziak? Baldakizu zeintzu diren jarri nazu hemen, bestela nik esango dizut. Uin horiek dira beta, alfa, zeta eta delta. Bai? Eta hauek dira, gutxi gorabehera, garuna funtzionatzen ari denean, hau da, pentsamendu pila bat, kezka pila bat ditugunean, beta uinetan egoten gea. Eta lasaitzen goazen heinean lo hartzeraino, deltaraino mugitzen gea. Bai? Badakizute hori? Bururatzen zaizuen nola erabili magia hau? Beta uin altuetan gaudenean, estres maila oso altuan gaude, kezkatuta, arazoak begira, kanpora begira ez gaude, barrura begira. Eta orduan bide honetan ikasiko dugu uinen magia nola erabili, lasaitzeko eta sormen eremura iristeko guk nahi duguna bizitzeko. Prest gaude? Aurrera supertxikiak! Guk nahi dugun bizitza sortzeko oso garrantzitsua da lasai eta bare egotea. Esan bezala, kezkatuta baldin bagaude, ezer gutxi sor dezakegu on egingo digunik. Helduek dugun tresnarik onena meditazioa da. Meditazioak lagunduko digu alfa eta delta uinetara joaten. Eta hortik sormena lantzen, hau da, hirugarren burura iristen, zeintzan hirugarren burua subkontzientea, ideien bufeta, hor aukera dugu nahi duguna ikusi eta aukeratzeko. Badakizute hirugarren buru subkontziente horren ateak gauero eta goizero irekitzen direla, hau da, lokartzear gaudenean, eta justu esnatzen garenean. Gogoratu, behaketa lanak, pentsamenduen behaketak, emozioen behaketa lanek, eramaten gaituztela osasunera. Zergatik, gure uinak eta pentsamenduak lasaitzen diren heinean, hor dugu gure aukera orainean egoteko, eta ez kezkan eta geroz gertatuko da, eta hau gertatu zait, orduan, aurreratu egiten ez dakiz egoera tamalgarri baten inguruan, sistema kardiobaskularra, liserik eta aparatua, asko sobe funtzionatzen du gure gorputzak, eta hor da osasunaren bidea. Sistema immunologikoaz ahaztu gabe, noski, osasunerako oso garrantzitsua direla. Beraz, inoizera aipatu dizuet. Ezin badugu egunero meditatu, sikiera astean egun bat, 2 edo 3, eta hasi denbora gutxirekin, 10 minutu, 20 minutu, toki lasai bat aukeratu, ordenatua, isiltasuna, alik eta isilien egon daiteken tokia, etenik gabe, bai? Gogoratu zein dan beti helburua, intentzioa, ez bakarrikola jartzea. Baizik izan behar dula, kalte egiten dizkiguten programak, emozioak, pentsamenduak, sinismen okerroiek, ikusi nola dabiltzan bueltaka gure buruan detektatu eta hoiek aldatzeko parada. Beraz, nere superfamilia maitea, ama, aita, izeba, osaba, itona, mona, tutore, lehengusu,
hasi meditatzen pixkanaka, eta mesedez, elkarbanatu iezazkidazue zuen meditazioen esperientziak. Ziur nago egun gutxitan, kristolako onurak ekarriko dizkizula. Eta superbotere batean bilakatuko dela. Ados, aurrera superfamilia!